Aber nahi era. Zazpitzearik eta da razionalizazioa. Hemen daukasuna. Vale? Bueno, kenketa bat daukagunez behian, errokarratu bateaz, modu bakarra desagertarazteko erroa da bidertzea, bider batuk eta bider kontrakoa. Holan, A ken B, bider A gehi B daukagu, eta holan biderkabura berezi aplikatuz, geratzen da A karratu ken B karratu. Eta hau berbi eginez, erroa desagertzen da. Horrexaitxik, holoka kasuetan, honen moduko kasuetan, beti kenketa badago batuketarekin bidertu behar dugu, bai behian eta bai goian, edo batuketa izango bazan kenketarekin. Goiko eraiketa printzipioz, aguanten behar da egin barik, iaia amaiera arte. Vale? Beti da bardin, kenketa bada batuketarekin eta segituen ipini berbi biak. Hiru berbi eta hau berbi. Gogoratu, bi erro hiru berbi egiteko, berbi egin behar ditugula biak, bai bi eta bai erro hiru. Beraz, bi berbi lau eta erro hiru berbi, bertzen da hiru, lau biter hiru, amabi. Behatziken amabi minus hiru. Eta goikua, bidertzerakoan geratzen da erro hiru bider hiru, hiru erro hiru, eta erro hiru bider bi erro hiru, erro hiru bider erro hiru geratzen da hiru bider bi sei. Vale? Orduan, minus hiru geratzen denez behian, hiru aldu atara biderge komuna goian. Ataratzen badugu hiru biderge komuna, hiru bider erro hiru gehi bi geratuko zan. Kanpoko hiru minus hiruaz desagertuko zan, eta minus bat geratuko zan. Minus horrekin aldatzen dizkiogu ikurrak bai erro hiruari eta hemen geratu dan biari.